Gaurko deialdi honetan Euskal Herria bildutik e, bueno, ba, mesu zehatz bat eman nahi genuen, Euskal preso politikoen sakabanak eta politikaren inguruko e, mesu bat, eta horrekin lotuta Urrengo larun batean, urtarriaren amarrean zare sare mugimendu herritarrak e, bilborako egindako mobilizazio deialdiarekin ere ba, bat egin e, nahi genuen. Orduan, ba, ba hori xe da partekatuko duguna zuekin, Oskar Matute Gazteleraz, eta nik neuk e, Euskaraz. Urgentzia bat iburuzari gara, ez da e, aukera bat edo kapritxo bat, ez da gutxiagorik ere, ez da ere e, sigla edo askripsio politiko zehatz batekin e, lotutako kontua Euskal presoen kontra gertatzen ari den e, giza eskubide urraketa hau, hain zuzen, hori da, giza eskubideen terrenoko kontu bat da, ezta? Eta urgentzia da, e, badaukan etiketa, urgentea delako, presoen euskal herriratzera. Egungo egoeraren ardura duna eta errudu nagusia Madrilgo gobernua da. Presoekin giza eskubide urraketa nabarmena ari da gertatzen. Esango genuke eta ez da inungo esagerazioa gaur egun Europa osoan tamaina horretako giza eskubide urraketarik ez dala gertatzen ari, munduko beste leku batzuetan bai, baina Europa osoan hau da giza eskubideen kontra egunero egunero modu sistematizatuan ematen ari den e, giza eskubide urraketa bat gobernu baten aldetik eta gainera ikusten dena da urraketa hori asmo edo helburu interes politiko e, utzagatik egiten dela, ez. Madrilen asmoa presoen aurkako dinamika horretan soka tenkatzen jarraitzea da. Ikusten dugu bakearen etxaiek eta beraien buru bezala Alderdi Popularrak bake prozesua kartzeletan korapilatu nahi dutela, kartzela politika erabiliz kolapsatu egin nahi dutela, eta horretarako etengabean baldintza berriak eta ostopo berriak eta urrak eta berriak ere asmatzen jarraitzen dutela. Ikusi besterik ez dago, duela gutxi, ba, presoen zenideek etxera etxerat elkartetik egindako balantzea eta erakutzitako zifrak. 2008ak urruntze gehiago ekarri ditu. Urbilketak eman dira, baina urruntzeak askoz gehiago. Eta guzti hau ikusita oso argi daukago Euskal Herria bildutik, ez? Ez orain ez geroseago Madrid ez da mugituko. Gai honetan ere erakusten ari dena hori da Madrid ez da mugituko. Guk mugiarazi behar dugu. Marrastutako egoera honen aurrean, presio sozialean eta politikoan sakontzeko gai garela erakutsi behar dugu, Presoen Euskal Herriratzearen aldeko urrats berriak eta urrats sakonak eman ez da hori egin egingo dugu asko gara asko gara gehiago ere konponbidean aurrera egiteko prest gauden era askotako pertsonak izan ere bakeak eta soluziobideak presoen Euskal Herriratzea eskatzen du gehiengo baten aldarria da hori Euskal Herrian. Eta gehiengo horren eskutik aurrera egiteko moduetan asmatu egin behar dugu. Horretarako ordua iritsita dago eta norabide honetan kokatzen dugu nola ez geure burua, gure kompromisoak berretxiz, baina ikusten dugu presoak eurak ere norabide horretan kokatzen direla. Euskal presoen kolektiboak hartu izan dituen erabakiak soluzio bideetan aurrera egiteko funtseskoak dira, baikorrak dira, erabilgarriak dira, eta hor daude mai gainean. Eta norabide honetan ere kokatzen dugu, esan dugun moduan datorren asterako urtarriaren amarrerako e, mobilizazio hori. Mobilizazio herritarra sarek e, deitua eta bakearen etxaiei emandakieken gure ustez erantzunik onenetakoa. Klabe zabalean, eraikitzailean, eta ba, ziurtasunetik lortu egingo dugula guztion artean kolore askotako herritarren artean giza eskubideen urraketa horrekin amaitzea. Horregatik ez daukagu zalantzarik urtarrilaren amarreko hori historikoa izango dela eta bilbo txiki geratuko dela. Gure aldetik Euskal Herria Bildu koalizioak erantzunkizun osoz jokatuko du, orain arte bezala, uste dugulako sufrimendu guztiak desagerrarazi egin behar ditugula herri honetatik, giza eskubideen urraketa guztiekin amaitzea ezinbestekoa dala, herri modura aurrera egin alizateko, eta beraz EH Bilduk aurrerantzean ere berezkoetan daukan guztia egingo du hau onela izan dadin. Geu ere herritarrak gara eta geu ere giza eskubideen aldeko sare horretako kideak gara. Beste, milaka eta milaka pertsona bezala.